Ni usted va a la isla, ni va a ir percholari, ni de aquí ni bilibay, con tu sadiadi. Berchota va un nator, pos pos y cantari, bercho y sangoda, su enzato pari. Aurten oso talde polita tokatu da, getaian gaina denak eta jarrak denak kintakoak dira, eskolan bi geletan daude bere izita, baina oso ondera batia elkarren artian da. Ez da hori inungo aserreik inoren artian da hola eta. Ez da, gindio oso posit da. Oso talde polita da, kaso itu, eh? Ez da laskotan gertatzen borri gaina, bertsua erakustia ez da oso horrexa. Jendiai, entzai olako horokorian asko interesatzen o asko gustatzen da, jo. Afizio guztia, ez da, oso polita. Ez da berdina eskolan eman bertso eskola edo hemen, ze hemen da nire ustez gehiago gustatzen zaion jendia edo afizio gehiago duna edo. Ez dakit, hola definituko nu, baina nik ez dakit. Nik uste elkartiak beti ospatzen duela taldiak sortzi eta lan handi aiteu ume taldiak sortzeko eta bertso eskola gaztiak sortzeko horrek etorkizuna ematei olako bertzuai, nahiz da gero etorkizunea beira gutxik jarraitze duten. Oso ezaguna, baina ezaguna, dalako tuntuna, ara ere izango da, betiko laguna, bere zudadera eta kirola zaduna. Gaina egun ezkata, kristoren aparta, etorri bat ez dara, nire lagun barta, nire amak esan du, hause da omarka. Ikerazteketa, baina behak usten du, Kristuan kopeta. Ez neitzen naiz sortzia galera, gozatzeko badauka Kristoren aukera. Gako zean joa naiz, San Anton mendira, eta nire amak esan moitu hau patira. Nire aita berriz pesa hogarri da, bihar batera Kriston bikotea dira. Eta oso pozgarria gehena neskak diala, oain arte inun gertatu ez den fenomeno bat da, eta guain bertso eskola askotan gertatzen aidana, eta azal kolore ezberdinetako jendia dago bertso eskola honetan, seksu ezberdineko jendia dago, ideia ezberdinetako jendia dago, eta horrek kriston aurrera estasun emateio bai taldea eta bai bertso laritzaio. Horrek horrean, azkenean gizartian isla bat dala gure bai.